Pertsona migratzaileak euskarara nola hurbildu eta aldi berean euskaldunok haiengana nola gerturatu, ez? Hori landuko da aurtengo Udaltop jardunaldietan eta gaia ezin aproposagoa da guretzat, euskara bidearentzat. Ikuspuntu intersekzional batetik, nola bait, ez? Hainbat gako eduki behar ditugu kontuan, ezin aipatu gabe geratu egoera soziolinguistikoa, ez? Euskal Herria oso anitza da, Nafarroaren aniztasuna ere nabarmena da, eta kontuan hartu behar dugu, ez? Leku batean oso eraginkorrak eta interesgarriak izan daitezken politikak behar bada, beste leku batean, beste errealitate soziolinguistiko ezberdin daukan beste eremu batean, nekez lortuko dugula arrakasta behar bada, kopiatuz, literalki praktika hori, ez? Horregatik iruditzen zait oso garrantzitsua dela gure arteko harremana, gure arteko kontaktua, udalekin, gobernuen artean, gobernu mailan ere bai, gehien bat egoera zaurgarrien dauden leku horietan, badakigu euskara teknikaririk ez dagoela, edo udalek bereziki ez dutela bultzatzen, eta hortan, zalantzarik gabe, gobernuak sartu behar gara, ez? Euskara bidearen aldetik oso presente daukagula ikuspuntu hau, perspektiba hau, gure programa eta gure jardunaldietan, eta gero eta gehiagotan saiatuko garela Nafarroako gobernuko beste zuzendaritza batzuekin eskutik joaten. Aurten migrazio politiketarako zuzendaritzarekin aurrera eraman nahi dugun jardunaldia espreski gai hau lantzeko, eta amaitzeko gonbite bat egin nahiko nuke, interesa daukaten pertsona guztiei Udaltop jardunalditara hurbiltzeko eta handik ikasitakoa batez ere aplikatzeko.